Eta ze urte izango zen, 69 urte inguru horretan, Durangoko ikastolan sortu zen lehenengo bertso eskola. Kapela, irakasle, Angel Usaola, garaitarra edo berriztarra ez dakiz gai dizen mugan dago bere baserria. Hori izan zen irakasle, eta ikastolako irakasle zenbaitzu egin zuten lehenengo bertso eskola. Nik ez nuen parte hartu horrez, nintzen entera. Maritere eta bai, Angel da beste batzuk. Eta baina hor, badirudi hor moztu zela, eta urte batzuetara, hori da urte batzuetara 80 inguruko hori hain baten, sortu zen ni barruen hartu ninduen bertso eskola. Lopategik egiten zuen orientatzaile moduan, ja hor bertso eskolen mogimentua sortuta zegoen Bizkaian. Amurizak bazituen ja Algorta, Mungia eta hor Santutxu eta hor harremanak ikastol bertso eskolen inguruan, Lopategik ere bazituen bere mugidak eta hori. Eta gure kasuan Durangoko ikastola izan zen lehenengo babesa eman zigun tokia. Koordinatzailea segitaban kapela izaten. Hor ja herriko jente gehiagori zabaldu zitzaion etorteko aukera, Dimatik hasi zen etorten Xabi Etxebarria, Eibartik hasi zen etorten Mari Carmen, gero gai jartzaile eta epaile izan dakoa, ez gogoratzen abizenarekin. Zorrotzatik etorten ziren Andoni Larrea eta Mari Carmen Meñika, UEUko idazkari nagusia dena. Barruko ikastolako Maritere eta hori garaiko jentea bebai. Joseba gero hilzena Kobadongako lakuen inguruko mendietan ertzaintzan helikopteroaz izan zen hor hiltzen baita ere Ane Igartibururen ama, Lourdes Berdez, eta euren txakurrak, horrez. Elorrosoko beste batzu bebai, hemengoak, ez dakit, 3 edo 4 izan ziren hil ziren istripu horretan. Mogimentu horretan, bertsolaritzako mogimentu horretan, 82an, eman nuen nik lehenengo saltoa plazara. Horregatik izaten dizut, 79 horri inguruan sortuko zela gu sartu ginen bertso eskola. Eta eman genuen lehenengo saltoa San Marko jaietan, argazkia ditut. Joseba kantatu zuen, justo nire senarra ere bai, kapela eta ni, Laurok. Laurok hasi ginen badirudi gehien ibilitakoak edo gehien saiatu ginenak edo gehien seguridade gehien edo geneukanak hemen Durangaldean, eta aurra hasi ginen lehenengo Oromiñon, San Markoetan, gero Arrainon, Lemoatik Arratiara bidean dago Arrainokoa da Mari Carmen Meñika, haren auzoan ere ez dakit Andoni badangoa, haren auzoan antolatu zuten bat, eta gero Bilboko jaietan hor izan zen Bizkaiko selektiboa. Eta orain egiten diran toki berean, bertso saioak Eliza, ez dakit San Antongo Elizaren ondoan, edo hor plaza horretan egiten dira, leku berean, egin zen Bizkai mailako hor Santutxutik zelan zen Jose Ramon, Etxebarria, Mungiatik usto Jose Mari, Torresela, ni kapela bera, eta hor egin genuen lehenengo Bilboko bertso saio hori, eta inguruetako jentea joan zen guri entzutera, ara bertsolari barriak, ze bertsoa bera ere, bertso saioa bera eurak ere,
gainberan zeuden. Oso gutxitan egiten zen, da gainera publikoa hori gabeia ere. Esan nahi dut, bertsoa mundua ere ez zegoela bat ere fuerte.